bezala, sinisten dugu euskaran zuk ezala. Rapa da gure arma, itxa gure ama. Entzun duzu euskaldun berri honek esan dizudana. Letra kontsumitu dezakegu, baina noko dainduko du krisia. Jesus jabea lazian ahazia. Hainbeste jainko zeru bakarrean, nok banatuko du eskazia. 10 segundu behar baditut ezia gainditzeko, 50 urteko hipoteka bizitza saltzeko. Taz gaude salgai esaten zuna beste horretan, zenbat beldur gadu dira begien zaretan. Benetan, nastu dira nerabeak, arazo zetsuta droga kontsumitzaileak. 160 kilometro duko abiaduran, ez dira ezberdintzera ingeru honak txarrak eta epaileak. Nondo den eraileak, honetan ora joan ziren erraietan galdu ziren hainbeste tren, zertarako dauz pilulak, hau da gura dikzioa. Inor ez da, inor baino gehiagoren bertsioa. Non, esan non galdu genituen, oraindik ez dago baregina. Non, ez gaera razkentza betxe egiteko moduak ez dira gauza berdina. Non, esan non galdu genituen, oraindik ez dago baregina. Non, ez gaera razkentza betxe egiteko moduak ez dira gauza berdina. Seiatik bueltan, irautxa bidean galdutako umeak revueltan, baina ez dira konturatu batzuk idazten dugula sentimenak jarraituz, amestuz, barreko minekin asmatzen eta mestuz. Ametsak amets, taz badire inoiz erori, sentitzen desobedituz, begiratu zanpoli, hau txatxatu sistemariuk egiten, zamergilen geldituko nazoriontasuna esten. Jengotan, jaiotzen garenetik umeko lazabirtu dugu hau, 1984, Bilbotik zuzenean, teleberriak aberriak asmatzen dituztenean. Jabetu artean, ez dira inoiz matxinatuko, matxinatu artean, ez dira inoiz jabetuko. Bartzelona antisistemak burukabetxa babesten dutela, taz dauela egin, azpertzen direlako. Non, esan non